gaur Hondarribira etorrikea, pixko bat ikusteko gure herrian baita ere industriak ze garrantzia duen lehen sektorea lotuta. Ikusten dugunean, geranean, denda batean bertako produktua erostera, baita ere ikusi behar dugun nondik datorren. Eta lehen sektoreak, kasu honetan, arrantzak ze garrantzia duen guzti hori gero eraman ahal izateko merkatura. Lehen sektorea kate bat da baita ere, kasu honetan itsasontzea joaten dira arrain horren bila eta arraina prozesatu eta gero saldu egiten dugu. Kasu honetan gainera eraman nahi dugunean mundu mailara, hemen ezaguna da, baina mundu mailara eraman nahi dugunean bi gauza ditugu garrantzizkoak. Kalitatea alde batetik eta bertako produktuaren ezaugarriak. Eta horretarako mundu mailara eramaten dugu gurea eta baita ere nahi duguna da beste herrietatik zer dagoen eta zer esperientzia dauden ekarri eta Invest in the Basque Country erabiltzen duguna baita ere lehen sektoreari eta industria mota honi erakartzea. Beraz, erabateko politika eta ezaugarriak martxan jarri behar ditugu gure lehen sektorea aurrera eramateko eta bultzatzeko. Bueno, bi hitzetan esan da, azkenean lehen sektoreko arrantzaz ari gara eta euskal ekonomiaren argazki oso bat edukiko bagenu ezinbesteko argazkia da. Azkenean euskal ekonomiaren argazki osoa, benetakoa ateatzen baldin badugu arrantzak bere garrantzia du. Eta herri bezala, etorkizunari begira, garbi dagoena da mundu zabal honetan eta negoziazioak handik eta hemendik eta kuotak banatu behar dian garai horretan, guk ere herri bezala geure interesak defenditzeko nolabaiteko ordezkaritza zuzena eukitzea mai guzti horietan beharrezkoa da. Azkenean geure etorkizuna jokuan dagoelako eta hainbat familia eta langile gizon emakumeen etorkizuna ere bai. Horregaitikan euskalduna garelako eta arrantzak berak erakusten duelako bizitzan lan egin, baino borrokaren bidez ere itsasoan hartzen da etorkizun hori irabazi nahi dugula, geure nortasun hori mantentzeko ere eta defenditu ahal izateko behar bezalako errekonozimendua behar dugu. Horregaitikan gaur gaude hemen eta jarduera politikoan lau urteetan bide horretatik jarriko dugu.